beste gerren artean dagoen, modan dagoen gerra Errusia eta Ukrainaren artekoa, salatzea, gerra berez badelako gauz bat sistematikoki herriari onura egiten ez diona, eta hori salatu nahi dugu, ba, beste batzuen interesak hemen daudela jokuan, industria armamentistikoa, finantzak eta ejertzitoen kontuak direla hauek, eta goez gaude bateri ados. A Gernikako adibidea iruditzen zaigu ezin hobea. Gernikan bombardatu zelako herri bat eta jende pila bat hiltzelako bombardaketa horren inguruan, eta bombardaketa hori egin zen hain zuzen ere probak egiteko eta bombardaketa bat egiteko airetik, ez? Hori da armagintzaren logika. Bere armak probatzeagatik kapaza da herriaren hainbat biztanle, hainbat hiritar hiltzeko. Orduan gaur egun berdina pentsatzen dugu, armak bidaltzea da ba nolabait basoari egurra ematea bezala, eramatea bezala. Ai no, guerra no, guerra no, guerra no. Ai. Ba, nik inozoa esaten didatenean pentsatzen dut pertsona batek ia bidaliko zuen bere semea edo bere alaba gerra batean fusil bat hartzera. Guk ez dugu arma formakuntzarik egin eta gerra bat etorriko balitz, gure erantzukizuna izango zen ere uko egitea gerra horrei, eta pentsatzen dut ez dela jarrera xamurra eta ez dela inozoa inondik ere. Iruditzen zait inozoa dela engainatzen ustea, ematen zaigun propaganda beliko honekin. Egia da, hemen etzaile babesa ematen desertorei, eta guretzat hori baita ere bada kristoren astokeria. Estatu honek jokatzen du aliatua bezala, noski, otaneko aliatua baita, baina konflikto honetan ere parte hartze nabarmen bat hartzen du, eta eskatzen diegu gure txikitasunetik plan bat egiteko, pertsona horiei harrera egiteko. Han, bere modu ez violentoan eta bakezalean gerrari ezetz esan diotenei. Hey, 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 hey